Hicimos las dos bachi aquí. Luego yo hice el grado superior de robótica, el postciclo de robótica, y ahora estoy haciendo la carrera de ingeniería robótica. Estoy trabajando en Matiene, en Inyecta Metal, y estudio por la mañana y luego trabajo 4 horas. Ikasi neban hemen zientifiko teknologikoa, eta gero egin neban diseinuko zikloa. Sortu diaten aukera hartzeko Global Trainingeko beka eta Poloniara joan nintzen. Egon nintzen 6 hilabete lan egiten han, eta orain nintze bertan Extremaduran nau ingeniaritza bat egiten, diseinuko ingeniaritza. Niri egietan pixkat zaila. Baina gero hartzozu konfiantza jendiagaz, ditozuz lagunek eta dauen hurbiltasuna eta laguntzen dau be bai, ateratzeko dan aurrera. Y obviamente es muy distinta la dinámica de bachiller a un grado superior. En el grado trabajas por retos, es todo mucho más manual y aprendes muchas cosas que de la otra manera te llevas a la universidad todavía sin saber. Yo, por ejemplo, con el grado superior he tenido mi primera experiencia laboral y ahora estoy trabajando en la empresa en la que hice el postciclo. Entonces, yo creo que es una oportunidad que la gente que viene desde bachi no tiene tan a mano como las personas que han podido hacer un grado. Zuk egitezu teoria emotozu, baina gero emotozun teoria aplikatzen duzu, orduan zuk ikustozu dana beste modu baten. Eta gero zoiez unibertsitatera, eta unibertsitatien zuk apliketa duzu zelan bizitza normal baten egingo zinuke, orduan ateratzen zu dana errezau. Ez tozuz ikesi biher formulak buruz edo danak buruz, ba, zuk pentsatu duzu zelan aplikauko zinun bizitza normal baten, enpresa baten, eta ateratzen duzu errezau. Eta nik ikusi dut, unibertsitatean ikusi dut, jendie dauena, ba, pixkat galdute, ikesten dana buruz, ez da aldatzotzie zenbaki bat, batzun moduen aldatzotzie zenbaki bat, eta galtzen za. Ba, ze ez dakizu nondik jarraitu. Eta orduen, nik nire bizitzarako etorri jate oso ondo eitie zikloa.